Parajean, Marisa izeneko Andrea bizi zen. Inguruko mendirik garaienera igotzen zen bideak, Marisak baserri eder bat zuen. Baserri horretan zituen behiak, ahateak, ahuntzak, denetarik. Eta animalia horietaz guztiaz gain, bazituen bost txerritxo superbiurri. Marisak tortilla jatea izugarri gustoko zuen. Eta hori dela eta, bostoio zituen. Tortilla gozoagoat atera zitezen, oioak azke bizi ziren. Eta artoa ematen zien jateko. Marisak arrautza soilik egiten zituen tortillak. Ez baitzuen atsegin tortillak beste jakien zaporea izatea. Abereen ukuiluaren ondoan zeukan baratze bat, beitu gurea bezalakoa. Eta han zituen tomateak, kipulak, letxugak. Egun batean, eguzkia izkutatu zenean, Marisak esan zuen, ene, zegozo naizen, afaltzeko tortilla bat prestatuko dut. Orduan, oiategira hurbildu, bi arrautza hartu, klask, klask, irabiatu, gatz pixka bat bota, eta sartaginera bota zuen. Esan zuen, jateko prest, baina lehenengo zatia ahora eraman zuenean, badakizu ezer esan zuen Marisak. Poah, poah. Baina, tortilla honek txorizo zaporea dauka. Orduan, oiategira bueltatu zen, eta oioari esan zion. Aizu, baina, tortillak txorizo zaporea dauka. Zergatik, noski, txorizoa dut dastatu, eta arrautza egindakutxatu. Orduan, Marisa oiategira joan zen, beste bi arrautza hartu zituen, klas, klas, ibitabiatu, gatza bota, eta zatitxo bat dastatu zuenean esan zuen, poah, poah, badakizu ezeren zaporea zuen tortillak? Pizza. Ez. Kipula zaporea. Eta esan zion, oioari, baina zure arrautza kipula zaporea dauka. Eta esan zion, noski, janbalin badut tipula ugari, arrautzak ere dauka zapore hori. Orduan, hau jategira bueltatu zen Marisa, eta beste bi arrautza hartu zituen. Klas, klas, irabiatu, gatzapur bat bota, sartaginera, eta zatitzo bajan zuenean esan zuen berriro. Poah, poah, baina tortilla honek gazta zaporea dauka. Orduan, Marisa gero eta zerreago zegoen bere oioekin. Eta esan zien, baina zegatik zuen tortilla, zuen arrautzak dauka beste zaporea? Orduan, beste bi arrautza hartu zituen, gatzapur bat bota, sartaginera bota, eta esan zuen jateko prest. Baina, esan zuen, puah eta puah, baina tortilla honek gazta zaporea du. Orduan, gero eta zerreago joan zen, eta beste bi arrautza hartu berri izan zituen, orduan, kras, kras, eta jan zuen, eta berriro, puah, baina tortilla honek piper zaporea dauka. Bueno, ja supera zerre joan zen, hartu zituen bi arrautza, gatza bota, sartaginera bota, eta jateko prest, badakizu ezer esan zuen. Baina zigozoa dagoen tortilla hau. Orduan, oioarekin hitz egitera joan zen eta esan zion, bai gozoa zure tortilla. Noski, nik beti jaten baitut zure artoa, eta tortilla tera da gozo-gozo. Orduan, Marisak oioa bezarkatu zuen. Neka-neka eginda zegoenez, oherako bidea hartu zuen. Gau horretan, super ondo egin zuen lo, oiarra kukurruku egin arte. Eta jazta, puah eta puah, esan eta gero, Marisak tortilla jan zuen bero-bero. Amaiera. Beste bat entzun nahi duzuen?
Ipuin hau deitzen da izaskunen baratzea. Bazen behin, izaskun izeneko neska bat. Eta izaskunek baratze bat zeukan gurea bezalakoa, bertan zituen letxugak, tomateak, kipulak, baina apurtxo bat triste zegoen. Negu alduko zelako eta hotzan die egingo zuenez, bere barazkiak hil egingo ziren. Orduan ez ekien zer egin. Bazituen zerbak. Zerba oso barazki serio omen zen, baina ezagutuz gero oso ondo moldatzen ziren denak berarekin. Orburua, beti ari zen bere horriak entzen. Ez zen ezertaz enteratzen. Ere bazuen azalorea. Eta azaloreak oso usain indartzua zeukan. Eta bere ustez horrek pertsonalitatea ematen zion. Gero ere zuen borraja. Eta borraja besteen desberdina zen. Eta baina hala ere berarekin gauza asko ikasten zen. Porrua ere zeukan. Porrua oso barazki erretxina zen. Beti zebilen kesaka eta kesaka. Eta kalabaza. Kalabaza oso more txarra zeukan. Orduan, behin, barazki guztiak elkartu ziren kalabaza, porrua, orburua, eta esan zuten, zelan lagundu aldiogu izaskuni? Zelan lagundu aldiogu barazkiak izateko? Orduan, porruak esan zuen, niri ideia bat okurritu zait, esan aldiegu odeiei, ea bidai batean joan nahi duten. Urrun, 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 urrun. Eta holan, izaskuni barazkiak aziko zaizkio hortuan. Orduan, odeiak esan zuen, zelako ideia ona. Orduan, odeiak izaskunen baratzetik joan ziren. Eta izaskuni barazki guztiak atera zitzaizkion. Eta pospozik bizi izan zen.